Kaixo, ongi etorriak Azalera bideopodcastaren saio berri batera. Jadanik, Aiaraldea Komunikabideak 8. Edizioa ekoiztu du honekin. Eta bueno, ohikoan bezala, azelerera aterako ditugu egunerokotasunari eta azken egunoei lotutako informazioak eta albisteak. Eta zera, egia esan da, saio hau nahiko bitxia izango da, ez dugu izango udal albisterik, izango ditugu beste bi gai nahiko ezberdinak, alde batetik izango dugu futbola eta bestetik izango dugu amurribarro. Futbolari dagokionez, Orozkon jarriko dugu begirada, ara jarriko gara so, eta, bertan daukagu atxulaur eguna, atxu eguna, ospatuko dutena larun batean, zehazki taldeak lortu duelako igoera historiko bat, halako klub batean eta halako herri batean, lortutakoa garrantzizkoa izan da. Eta bestetik, eskainiko dizuegu Ander Larrenagarekin egindako elkarrizketa Amurribarro ospakizun eta aldarrikapen egunaren harira. Eta besterik gabe, egingo dugu tartetxo bat, eta jarraian, hasiko gara mintzatzen, Joseba Aizekin, bera etorri baita azalerako platora, gurekin mintzatzera. Eta esan bezala, gurekin daukagu Joseba Aizka, Joseba, zer moduz? Aitor. Ondo? Ondo, bai. Ezagutu burduriz? Ez. Ja, Bai, lasaituta, bai. aldagela bat zure menpe egon ostean, kasetari bat ez da asko Azken zengo. delitura txikita. Vale, sarrera aipatu dudan bezala, denboraldi osona egin duzue, eta zera, lorpen historikoa izan da zuena, nola baloratzen duzue denboraldi? Nire uste denboraldia, batez be amaiera, ezin hobea izan da. Osea, nik atxularreko entrenatxelea naiz, taldea duela 8 urte hartu nuen, erregionaleko 3. mailan hartu genuen, eta momentu hartan norbait esango balit gaur egun atxulaur lehentasunezko mailan egongo zela, ez nuen sinistu. Osea, niretzat gauza historikoa izan da. Eta aipatu duzu ez, hainbat igoera prozesu dituzue bidean, Bai, hori da. eta gainera, azkenengo asko borrokatu ostean, azkenengo era 2008an lortuta, izan dituzue hiruzpalau denboraldi nahiko potenteak ere, Bai, ezta? lehenengo urtean, saiatu ginen maila mantentzen, eta, gero fitxatu genituen zenbat jokalari, Amurrio Orduñako jokalari bana, eta, gehienak dira Orozkokoak eta Laudiokoak, eta, maila igo genuen taldean, eta duela 2 urte geratu ginen igotzeko puntu batera, eta pasadan urtean berdindu genuen igo zen taldearekin, baina gola beraz delakoarengatik, beraiek igo ziren, eta gu geratu ginen pizkat. Hau bete hortz. Bai, hartuta bai. Eta aipatu duzu, bi denboraldi jarraian, geratu zaretela apur bat igotzeko atarian, Bai, eta lehen off the record aipatzen genuen, ez? 4 partida zenituzten denboraldi amaitzeko, bitan baino ez zenuten irabazi behar, baina lehenengo bi partidak, kale. atxu ez da, esan duguna. Emozioa azkenen arte, bai. Galdu genituen bileenak, pizkat urduri jarri ginen guztiok, ze pentsatzen genuen errepikatuko zela 3. aldiz, dena alde izatea, eta azken momentuan, zerbait txarto egitea, baina, egin genuen olako konjura bat, taldea, ostegunetan joan ginen talde guztia faltzera, eta, azkenan, lortu genuen bi partidak ateratzea, eta igotzea. Katarsi bat, Bai, eta hori da. gero, apur bat, Bai. mamuak usatu, eta... Nik uste dut baietz ikusi genuela, gertatzen bada, gertatuko da, baina, saiatuko gara azkenen arte, bai. Mhm. Eta aipatu duzu igoera historikoa dela, ze suposatzen du klubarentzat, herri txiki batean, Orozko bezalako herri txiki batean, azkenengo urtetan kirol mailak gora egitea. Niretzat historikoa da, ze atxulaurrek ez da inoiz lehentasunezko mailan egon, gu iritsi arte egona zen 2 aldiz lehenengo mailan, baina horitan maila galdu zuen, denboraldi amaieran, eta gu
historia txiki bat egin genuen, hori 3 urtez, edo, honekin laugarrena, lehenengo mailan egonez, eta, bueno, igotzea da, azken pausua emotea edo. Mhm. Eta eh, ja bazenituzten bizipen horiek, ez, ia igotzearena, aurten hasieratik zen helburua edo uneren batean esaten zenuten. Aurten bai, aurten. Aurten hasieratik zen helburua, baina saiatu ginen pizkat hori burutik kentzen. Igual, ze azkenean, igotzea jartzea helburutzat, ekartzen zaitu presio bat edo, irabazi behar duzula astebururo, eta igual galtzen duzu partidu bat, eta jendea badoa, jo, Ja, lur jota, eta ze, bakarrik ze, galdu duzu ze partida. txarrak gara, eta, bueno, hori, denboraldia luzea da, eta, bueno, pizkanaka, Mhm. Adibidez, uneren batean sentitu duzue, askotan, osea, bai, urte hau izan da zaila, gu beti izan gara talde bat, sartzen genituen golasko, baina sartzen zizkiguten da bai golasko, eta bueno. Eta aurten aldatu dugu, igual kostatu zaigu gehiago golak sartzea, baina ez dakit, talde helduago bat egin gara, eta izan gara uste dut mailako gol gutxien hartu dituen taldea. mhm. Eta bueno, horrekin, pizkanaka, partidak irabazten batzutan jugando sucio esaten dena, edo jugando Bai, no bonito, bai, baina bueno, emaitzari heltzen, puntuak ez? atera ditugu, eta bueno, horretan gara urte osoa. Mhm. Eta, bueno, aipatu duzu, apur bat, egin duzuela trantzizio bat, ez? Talde helduagoa, agian talde italiarragoa, ez? Nik hartu nituen mutilak, hartu nituen batzuk, 19-20 urterekin, orain dauzkate 26, 27, eta nabaritzen da, igual, kostatzen zaigu gehiago korrika egitea, baina helduago gara, eta badakigu noiz egin behar diren faltak, badakizu olako futbol gauzak. Bai, helduagoa Hori da. zaretela eta badakizuela, bueno, pues, batzutan partidak gelditu behar direla, ez? Partidak gelditzen, eta bueno, aurten ikasi dugu irabazten partiduak ez, ez merezitzen. Ez dakit, Ah, bai, osea, Baion gara adibidez, gurekin berdin duen hirugarren taldea, umore ona, han usan solon, egon ginen, eta irabazi genuen 0-1, egon ginen partidu osoa defendatzen, eta azken minutuan sartu genuen gol bat, eta Catenaccio. gol horrengatik igo gara. Osea, Ba- bueno, pues, Hori da. bai, nolabait lehiakorrak izaten, ez? Hori da, bai. Mm. Eta, bueno, ipatu didazu lehen, agian zu urrengo ikasturte, bueno, urrengo denboraldian ez zela egongo, ez? Hori da, Printzipioz, bai. sortzurteren ostean, Zortziteren ostean hori da, ni futbola utzi nuenean jolasteari, hasi nintzen hemen entrenatzen, eta behar dut ja atxeden bat edo mhm. ziren esurti bat ez, gero ikusiko dugu, baina. Eta zure uste zein izango da taldearen erronka, ja, hori, lehentasunezko mailan egonda, ez dakite igotzen jarraitzea kimera bat den, edo posible den, edo nola ikusten duzu. Nire ustetan, kimera bat da, ze ja nabaritzen da maila asko altuagoa dela, baina bueno, nik lehenengo mailara igo ginenean, gogoratzen dut, lehenengo entrenamendua, esan nuela helburua zela maila mantentzea, eta etorri zen presidenteak, eta esan zuen ez, helburua zela 2 urtetan lehentasunezko mailara igotzea, eta nik barre egiten nuen, osea, nik ikusten nuen ezinezkoa, baina berak esaten zuen baietz. Eta pasadan astean hitz egin nuen berarekin, eta esan zidan, bai, 2 urtetan igo behar dela urrengo mailara, eta bueno, igual berak ni baino gehiago badaki. Eta zure ustez, bueno, zenbat zuk badakizu ezagutzen duzu taldea barrutik, urte asko egon zara eurekin, zenbat jokalari geratuko dira hurrengo denboraldira begira, zein aukera ikusten diezu, Hurrengo urtean nik taldea esku honetan utzi dut, izan da arrazoi bat taldea usteko, ze ja, lekukoa ematea, ez? geratuko da nire lehenengoa, nire bigarrena dela Jon Patiño, eta geratuko dira, berarekin hitz egin nuen, 14 jokalari inguru. Mm. Gero, bueno, saiatuko dira, bete egiten dugun moduan. Fitxatzen lehenengo Oroskon, nahi kulako herriko jendea jolastea, eta ez badaude Oroskoko jokalariak, ze zaila da batzutan jende gutxirekin bilatzea, bueno, hasiko gara, Atzerrira, ez? hasiko dira, bai, Laudion, Arrankudiaga, bueno, inguruz, hemen ez da esan ordaintzen, da ezin diozu, Mm. ez dakit, beste lekuko jendeari etortzeko, zer dute, Orain ezetz, behar dutela bere bai, patrikatik, bai. hori.
Eta, bueno, lorpena izan da historikoa, baina baina zentzu askotan, ez? Presidenteak, zuk aipatutako Bai, presidenteak, aipatu zuen, pentsatu behar zuela, ez? Agian ez zuela jarraituko klubean, eta lorpen honen ondorioz, eta bai, arrakasta honen ondorioz, badirudi motibatu dela, ez? bai, motibatu zen, gora etorri zen, eta autobusean Gernikatik bueltan, igo ginenan, esan zigun beste urte batez jarraituko zuela, eta egin zuela guztia jarraitzea, eta bai, ni posik, ze atxolorrek lortu duen guztia, bere lanagatik izan delako, osea, berak hartu zuen hau talde txiki txiki bat zenean, ez genia talderik, nagusia zegoela hori hirugarren mailan, eta talde gutxi, eta bueno, pizkanaka talde gehiago talde gehiago daude orain, bueno, gu gorago gaude, atxula be bat atera zen be bai, eta herriko ba, Gazteekin, ez? gazteek jolasteko, eta bai, Mhm. ni posik. Eta nolabait honi guztiari itxiera, urrezko itxiera bat emateko, gainera prestatu duzue atxo eguna, ez? Bai, hori da, atxoguna prestatu dute larun batean, Orozkon, dagoela Baskari herrikoi bat antolatu dute, hori jendeak, eta gero kami batekin, eramango gaituzte herritik, balkoira aterako gara, eta gero, bueno, gu taldekoak dago potea herritik, gu joango gara faltxera bakarrik taldekoak, eta gero dago romeria bat, osea, ospatzeko egun Agian egun ospakizuna horretan lesioren badago, ez? izan liteke bai. Eta, bueno, ez dakite, suposatzen dut jende guztia gonbidatzen duzuela joaten, eta Bai, bereziki agian balkoiko ekintzara, ez? bai, hombre, polite esango litzateke jendea gotean, ba, adibidez, azken partidan Gernikan, armaia osoa berde zegoen, osea, etorri zen Orozkoko eta Laudioko jende asko, eta ba, etxean jolastea bezalako izan zen, osea, gola sartu benuenean, zelai osoa zegoen garrasika, eta oso polite eskatzen da, nik uste dut, ba, janari aukita, eta, bueno, egun polita izan da, jendea etorriko dela, Mhm. eta bueno, ospatuko dugula berri moduan. Bueno, eta zuk utziko duzula lanpostua, bueno, lanpostua dago zure entrenatzaile postua, zer esango diozu Jon Patiño? Zer komentatuko dio? Ba, ni jasan nion lagunduko dio dela, oza, behar duenean zerbait, ba, hor nagoela, nire laguna da. Mhm. Eta, bueno, nik uste dute, bera futbola asko gustatzen zaio, eta ziur nago ondo egingo duela. Mhm. Eta amaitzeko, zein da zure ustez talde honen arrakasta zazpi zortzi urtetan hau guztia egiten? Ba, nire ustez, ba, talde futbol bat baino gehiago lagun talde bat izatea, edo familia bat esaten dena, hemen daukagu sortea, garela denok, ba, ingurukoak. Igual ni jolastu dut beste futbol taldetan, ba, zarela bakoitza punta batekoa, eta igual harreman ona daukazu, baina bakarrik futbolea. Hemen, ba, harremana futbolerik kanpo dago, osea, beraiek lagunak dira, egiten ditugu gauzak, beti saiatu gara giro ona izaten taldean, eta nik uste dut hori izan dela gakoa. Momentu txarrak etorri direnean, ba, denon artean, saiatu gara aurrera eramaten. Mhm. Ez da arazorik egongo, ez da inolako gatazkarik egon jokaleen artean, osea, niretzat hori izan da gakoa, ba, lagunak izatea eta lagun modura ateratzea. Mhm. Ederto, Joseba, mil esker gurekin egoteagatik. Zuei, Espero dugu larun batean jende asko egotea, eta oso ondo pasatzea. izatzea, bai, hori seguru. Eta ikusiko dugu hurrengo denboraldian, ea zer moldatzen zugabe. Bai, seguru ondo egiten dugula, bai. Bale, ba, mil esker eta zorionak. Eskerrik asko eta zuei. Eta, bueno, bai, Josebarekin mintzatu ostean, orain, zera, tartetxo txiki bat, atsedenalditxo bat egin ondoren, e, utziko zaituztegu Ander Larrinagarekin, eta bererekin egindako elkartzenarekin. Eta orain, esan bezala, Andere Larrinagarekin mintzatuko gara, zebera badabil, bueno, ba, Amurribarro jaia larrikapenaren antolakuntzan. Eta bueno, lehenik eta behin, zen moduz, Andere? Ondo, Aitor, eskerrik asko. Bueno, ia gutxi falta zaizue edizio berri hau egiteko, zelan daramazue antolakuntza lan horiek?
Ba, begira, ni esango nuke kolaboratzailea naizela, bai? Egia da, bueno, pixkat antolatzaileek, baino urte batzuk gehiago ditut. Beraiek ni baino gaztetxuagoak dira, ni beraiekin kolaboratzen dut, baina beraiek daramate antolakuntzaren gehiengoa. Nik bakarrik batu egiten naiz, azkenen ardurak banatzen direnean, apuntatu egiten naiz hau eta bestera kolaboratzera, eta beraiek daramate antolaketaren zama handiena. Orduan, ondo daramagu, baina beti badakizu, horrelako ekintza kolektibo batek beti eskatzen ditu 1000 gauza, 1000 ari, orduan urte osoaren aurrerapenarekin planifikatu behar da, baina gero azken momentuan, azken txanpa horretan beti lan asko dago, eta hori da, egin behar duguna egunotan. Eta zuk aipatu duzu, ez, agian gaztetxuagoak direla nolabait hor talde txikiago horretan dabilen jendea, baina zer eraman zaitu zure kasuan Amurrio Arron parte hartzera eta laguntzera? Ba, begira, nire familia naizeneko bazkidea da. Guku metrans bat dugu, oso harro gaude berataz, eta Amurrio Arron parte hartzea iruditzen zaigu bai ezinbestekoa. Ze transkomunitatearen alde egiten dugu asko naizenetik, gure elkartea oso aktiboa da, egon, transkomunitate umetan erabeentzako, baina gero baita ere importante iruditzen zaigu familia artean batzea LGTBIQ+ komunitate osoarekin, denekin bat egitea, ezta? Azkenean oso importanteak dira bakarkako errebindikazioak, baina baita ere kolektiboa, ezta? Eta hori lantzeko taldetxo hau sortu zenean 2022an jaio zelako, iruditu zitzaigun ere importantea honetan parte hartzea, ezta? Ze harro egunak dira egun inoiz baino gehiago egun bereziak aldarrikatzeko kolektibo guzti honen eskubideak eta beharrak, ze oraindik ere asko daude gizartean ere, oraindik divulgazio asko egin behar da, ondo komunikatu eta bueno, bideak ireki azken finean. Eta, bueno, aipatu duzu ez, komunitate osoarekin biltzearen beharra, zelan ikusten duzu egoera Amurriok? Azken arteotan, bueno, badago mugimendua, agian beste aurretik egon da, baina agian gehiago mugimendu feministak bultzatuta, eta orain komunitate anitzagoa daukazu, ez? Bai, bueno, gu pozik, azkenean taldetxoa sortu zenean eta arro egunaren antolaketaren arira, hortxe dago talde oso polit bat. Egia da, taldearen jaiotza izan zelaga nahiko mikatza, ze eraso bat sufritu zuen komunitatearen partaideetako bat, eta horrek behartu zituen gaztetxo hauek batzera, izateko elkarte bat azkenean beraiek eurek egiteko beren errebindikazioa eta pixkat kolektiboaren indar horretaz bereganatzeko. Gero, bueno, ondo gogoratzen baldin banaiz, estatutuak eta dana egin zituzten, eta ja, paper denekin elkarte bezala, ez dakite, biztaratu ziren, eta gero ja, herriak ere bereganatu du, ezta? Bai jaialdia eta baita ere aldarrikapena, ezta? Nik behintzat iruditzen zait baita ere transumen baten ama bezala komunitate oso polita dugula, herriak onartzen duela guzti hau, estamentu denetatik, eta hori oso importantea da. Oso importantea da, eta baita ere herriak jai honetaz parte hartzea, ezta? Bilakatzea egun polita denentzat, jendea parte hartzea jaiaz, gozatzea espektakuluetaz, jutea herri baskarira, eta azkenean bizitzea jai egun oso polita bezala,
denona bilakatuz, ez da, kolektibo honen egoera. Eta bai, uste dute Amurrion oso giro polita dagoela zentzu horretan, bai talde feministetatik, baita ere arrotik, eta ni behintzat pozik komunitatearekin, herriarekin, eta zelan bereganatzen duen. Eta aipatu duzu, ez? Egitarau nahiko bizia eta luzea prestatu duzuela. Zein dira zuretzat, esan bezala, ekintza asko dira, baina zuretzat garrantzitsuenak edo interesgarrienak edo zertan animatzen duzu jendea bereziki parte hartzen? Jo, goizetik arratsaldera, ez da? Eta gauera, arratsalde eta gauera arte parranda dagoelako, ez dakite. Adin ezberdineko pertsonek topatuko dute parte hartzeko modua, hasieran goizean dago martxa kolaboratibo bat, ibiltari entzako edo ibiltzea gustatzen zaien entzako. Gero dago zeramika tailer bat ere bai, Miriam Bueso lokatz oso eskuzabalki eskaintzen duela bere burua hori dinamizatzeko. Hor adin ezberdinetako jendeak parte hartu dezake. Gero dago musika ere bazkaria baino lehenago, gero badago antzerkia edo horrelako zer, eta dudari gabe nik nabarmenduko nuke manifestazioa, plaza tekste, hori da aldarrikapen egun bada. Eta egun bat gogoratzeko denoi oraindik ere denon eskubideen alde egin behar dugula, ezta? Eta aniztasunaren alde egin behar dugula. Orduan manifestazioa saspiretan dela, da igual ekintza igual ez horren festiboena, baina bai nahi dugula nabarmendu. Eta gero batukada dago, dragen showa, sosketaren emaitza, eta gero kontzertua eta DJ-a azken burura arte, gauaren azken burura arte. Orduan nik uste dut horrela ere adin ezberdineko pertsonek bilatu dezaketela lekutxoa honetan edo besteaz parte hartzeko, edo goizean zaudeta gero arratsaldean ez, edo norbait baten baldin bada arratsaldean, baskaltzera joan nahi duena herri baskaritik gozatzen du ekintza. Orduan nik uste osan dela eguna, edo zeinek bilatzeko bere lekua. Eta aipatu duzu, ez da bakarrik jai eguna, bada borroka eguna, nolabait esateko, edo aldarrikapen eguna. Aipatu duzu, Amurrio nolabait, komunitateak baduela bere onarpena, baina zuk zein zertan ikusten duzu aurrera egiteko aukera dagoela. Hori begiranik zera uste dut, individualki aurrera egin beharra dago, ezta? Aldarrikapen kolektiboa oso ondo dago, baina gero egunerakotasunean erakusten da benetan jarrera ura, ezta? Orduan, feminismoak esaten duen bezala, edozein komentario sexista entzundakoan atera behar zara, eraso bat bera ere salatu gabe, eta komunitate honen alde berdina, ezta? Mutilen kuadrilan egiten denean broma txungo bat, oraindik ere egiten direla asko, edo horrelakoetan eskua sartu. Hori da egin behar deuna, ezta? Eta gero baita ere, jabetu boskatzerakoan ere gure ardurak ditugula. Ez dela berdina boskatzea alderdi politiko bat ez dituenak bereak egiten eskubide hauek, ezta? Eta zentzu horretan, pertsonaletik politikora dijoala guzti hau, eta ardura ere badugula gizartea hobeago bat egiteko gure dozein mugimendu, ezta? Eta pixkat horretik. Orduan, orain badakigu denok sentitzen dugu politikoki eskuma mota batek kriston aldea hartzen ari dela, eta gizartean mehatxu hori sentitzen da, ezta? Akaso hemen edo Euskal Herrian bizi dugun egoeragatik ez dugu horren beste odon gertu ikusten, baina nortxe dago. Inoiz baino importanteagoa da aniztasuna aldarrikatzea gure bizitzaren esparru danetan. Pertsonaletik, esan du izan bezala, goi mailako politikara, horrela uste dut nik behintzat. Baina hauek diren nire ikuspegiak, ez igual horren beste igual denenak, baizik eta Andere Larrinaga Kuadra denenak.
Eta adibidez zu komunitate honen parte zaren heinean, zelan transmitutuko zenioke Amurrio Arzumei, olako mobilizazioetan edo noiz eta manifestaziones parte hartu egunean zehar parte hartzeko garrantzia ez, komunitateak berak nola sentitzen duen babes hori edo nola eragiten dion positiboki. Begira, denok behar dugu nire ustez, nire lagun batek esplikatu zidan validazioarena psikologikoki duela gutxi, eta denok behar dugu validazioa, ezta? Eta azkenean ni zisa naiz, baina pertsona hauek beren gorputzen autodeterminazioaren elde egiten dute, beren bihotzaren sentimenduen autodeterminazioa egiten dute. Eta gertukoek onartzea eta posez bizitzea eta balidatzea pertsona hauen egoera da ezinbestekoa, ezta? Eta horrek kriston eragina dauka pertsona horrengan, ezta? Onartzen duzula eta maite duzula den bezala, ezta? Eta komunitate bezala hori sentiarazten baldin badiegu kolektiboko edozeini postazona eta da eragiten duguna, ezta? Azkenean sentitzen duzulako edo sentitzen dutelako gizartearen parte direla beste edozein bezala. Eta nik uste horretan datzala mamia. Eta horren alde, egitea niri behintzat edo kolektibo honen partaidei ezinbestekoa iruditzen zaigu, ezta? Eta denok garen bezala onartuak izan alizatea. Eta eskubide hori badugu, nik hala uste du. Demokrazian eskubide hori badugu eta horren alde borrokatzea ez guzti zilegia da eta beharrezkoa da nire ustez. Ederto, Andere, mila esker, egitarauaren berri emateagatik, eta egitarauaren atzean dagoena ere azaltzeagatik, eta espero dugu, jendeak zure gonbidapen hori jasotzea, eta larun batean parte hartzea Amurrio egunean. Hori da, dana gonbidatzen ditugu, oso kostatzen du horrelako gauza bat antolatzeak, eta gonbidatzen dugu jende dana etortzera eta parte hartzearaz girora, edozein ekintzara, manifestaldira, bakoitza batu dadila ondo datorkion momentuan, eta etorri daitezela gozatzera aniztasunez, ezta? Ederto, mila esker, eta sorte hon larun batean, guraldiarekin eta barrarekin. Bai, eskerrik asko, Aitor. Zuri aiaraldeakoei honetan interesa erakusteagatik ere. Horretarako gaude. Bai. Mila esker. Eta onaino heldu da gaurko azalera, gaurko menua. Ikusi duzue, nahiko anitza izan da, futbola, LGTBIQ+ kolektiboaren aldarrikapenak, eskualde hau ere horrelakoa da, oso anitza. Orduan, hurrengo astean, berriro ere, ordu batetan hemen egongo gara, aiaraldea.euseko plato honetan, eta jarraituko dugu, nola ez, eguneroko gaiak hemen ateratzen azalera. Bitartean, gogora ezazue, informazio guztia, agenda, asteburu honetarako, nola ez, ekimen ugari izango ditugu, ere izango dituzuela deialdi guztiak, bai, astero argitaratzen dugun bideoan, zein aiaraldea.eusen bertan, eta gainerako albisteak ere jarraitu nahi badituzue, gure webgunean izango dituzue. Esan dakoa, hurrengo astean ordu batetan berriro hemen egongo gara, bitartean, zaindu, ondo pasa eta laster arte.